Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko ditugu eraiketa batzuk errotzaile desberdinak dituztenean. Kasu honetan, hemen ikusten dugu, bi erroketen arteko biderketa bat errotzaile desberdinak dituztenak, honek 2 eta honek 5. Beraz, egin behar deguna da beti aurkitu errotzaileen arteko MKTA. Bai? Orduan, 2 eta 5 artean, MKT izango da 10. Kaso horretan, egin behar dugun gauza bakarra da, egitea, 10 zati 2, dela 5, bider 3, 15. 10 zati 5 da 2, beraz, barrukoa bider 2. 2 bider 2 lau, eta 3 bider 2, 6. Beraz, orain bai, egin dezakeguna da, bi erroketa hauek bildu batean errotzaile berdina dutelako. Beraz, jarriko dugu erro 10, eta barruan, izki guzti hauek, edo gongo balira zenbakiak, bai? Hauek segidan jarriko ditugu hemen, i15, i10, i14 eta i6, bai? Ondoren egingo duguna da, isak zenbat dauden, i19, 15 eta 19, i10 eta 6, 16, i16. Beraz, orain egin behar dugun bakarra da, nola berretzaileak diren errotzaileak baino handiagoak atera daitezke errotik. Hau da, 19 zati 10, egiten baduzue zatiketa kasarekin da, 1, bai? 19 zati 10 da 1 osoan, eta hondarra da 9, bai? Orduan, utziko dugu osoa berretzailean kanpoan, 19 zati 10, 1, hau da, isa ber 1 kanpoan, eta hondarra 9 utziko dugu barruan, bai? Irekin gauza bera, 16 zati 10, egiten baduzue zatiketa, emaitza da 1 osoa, eta hondarran geratuko zaigu zatiketa horretan 6. Bai, orduan, 16 zati 10 da 1, hau da berretzailea da 1, irena, kanpoan, iber 1, eta hondarra 6 geratu zaigunez, 6 hori barruan berretzaile bezala. Bai? Eta hor bukatuko genuke eraiketa zenbaki hauek ezin direlako simplifikatu edozein zenbakiz. Bai? Bale? Hemen zatiketan gauza bera, da biderketaren bezala, 3 erro 3 80 zati erro lau, 24, 2 puntutxo dituzunen jarri zatiketa bat horrela, bai? Goian hau eta goian be. Nola errotzaileak desberdinak diren, zatiketa egin alizateko errotzaile berdinak jarri bar dugu, zein da MKT 3 eta 4 artean? Ba, 12. 12 eta 12. 12 zati 3, lau. Bider, honen berretzaile dela 1, lau. Beian, 12 zati lau da 3, beraz, 24. Berbat jartzen du, bat bider 3, berriru, bai? Eta orain, egin behar duguna da, zenbaki hauek deskonposatu, edo bildu dezakezute lehenengo 12an, bai? Baina, deskonposatuko dugu. 80 da, deskonposatzen badezute lerroarekin da 2 berlau, bider 5. Zenbaki hau parentesi artean, dena berlau. Beian 24, gauza bera, 24 da, deskonposatuz 3 bider 2 berriru, den aparentesian ber 3. Bale? Eta orain egiten dugu, berretu hau, lau bider lau 16, bai? Berretik eta baketen berreketa, eta 5 ber bat bider lau, 5 ber lau. Beian gauza bera, 3 ber bat, beraz bat berretzaia bider 3, 3 berriru, eta honen 2 berriru, orduan 3 bider 3, bederatzi. Bale? Orain bai, jarriko dugu errotzaileak berdinak direnez, jar dezakegu, biderketan bezala, erroketa bakar batean, bai? Goian jarriko dugu hau, eta beian jarriko dugu bestea. Hemen ikusten dezutenez, zeinek dauka 2 gehiago? Goikoak, zenbat gehiago? 7 gehiago. Hau 16 hau bederatzi, 16ken bederatzi, 7. Bai?
bost berlau, utziko dugu berdina, eta hiru berriru ere bai berdina. Bale? Zenbaki hauek ezin dira simplifikatu, batera ezin dira simplifikatu errotzailea eta berretzailea hauek, beraz, utziko dugu eraiketa horrela. Bai? Bueno, hau egin dezakezu kalkulu hau, baina oso handi ateratzen denez, utzi berreketa bezala. Bale? Eta gero daukagu, adibidez, batuketa bat. Bai? Batuketan egin alizateko, izan behar dira, ikuste zut hemen, erro hiru hauek, beti izan behar dira baliokideak, bale? Batu ahal izateko, bale? Bueno, hasiera batean, ikuste zute errotzaile desberdinak dituztela. Bueno, egin behar dezutena da deskonposatu. 12 da bi ber bi bider hiru, lerroarekin eginez bai, 24 da bi ber hiru bider hiru, bai, kopiatzen dugu hemen, 75 da bost ber bi bider hiru, hau berdinak geratzen da, hiru ezin da deskonposatu, 18 da hiru ber bi bider bi, bai, eta hemen berrogeita hamar da bi ber bi, bost berri barkatu, bider bi, bale? Orain beti bezala, egin behar deguna da, errotik atera, bai? Berretzaia baldin bada, berdina edo handiagoa. Hemen ikusten dezute, berretzaia dela bi, eta hemen da bi, beraz, bi zati bi da bat. Berretzaile bezala, aterako dugu bi ber bat. Eta erro hiru utziko dugu barruan. Honen berretzaia delako bat, eta honena bi txikiagoa delako barruan usten da. Kasu honetan bera, berriru hiru zati hiru da bat, bi bat kanpoan, hirua barruan. Bost ber bi, hemen, bi zati bi da bat, beraz, kanpoan utziko dugu. Hau berdina geratzen da. Hemen, ikusten dezute berbi eta errotzailea bi, kontuz hemen beti, Beti, hemen, ez badu ezer jartzen da bi bat. Bi zati bi, bat, beraz, bia dago hemen, kanpoan ja, eta hirua atera dugu berretzailea bat bezala. Erro bi geratzen da berdina, hemen gauza bera, 6 kanpoan, eta hemen bosta dauka berbi, bi zati bi, orduan berretzailea da bat, utziko dugu kanpoan, erro bi. Bale? Orain bakarrik egin behar duguna da, biderketak egin, kasu honetan ez dago arazorik, kanpoko koefizientearekin, eta hemen daukagu bi bider hiru, 6, eta hemen 6 bider bost, 30. Eta bukatzeko egin behar deguna da baliokideak direnak batu eta kendu, bai? Kasu honetan, zein dauka erro hiru, gogoratu baliokideak izateko, izan behar dute errotzailea eta berretzailea berdinak, edo simplifikatuz berdina, bale? Orduan, bi erro hiru, ken bost erro hiru da minus hiru erro hiru, gehiz hori da, orduan minus hiru erro hiru. Hor, hemen daukagu beste bi baliokide, errotzaileak eta berretzaileak berdinak, orduan, bi gehi bost, 7 erro hiru, eta erro kubiko hiru, eta erro hiru, erro bi, 6 erro bi, ken 30 erro bi da, minus 24 erro bi. Ikusten dezutenez, geratzen da adierazpena horrela, eta ezin da gehiago egin, zeren eta ja, errotzaileak desberdinak dira guztian, errotzailean eta berretzailean, bale? Desberdinak dira. Bale? Eta bukatzeko hemen daukazu erroaren erroa. Bueno, hemen ikusten dezute, desberdinak direla indizeak, bai, errotzaileak, eta kasu hauetan egin behar deguna da, zenbaki hauek sartu behar dugu erroan, zertarako bi erro hauek egoteko batera. Bueno, hasiera batean deskonposatu dugu, 26 biber lau, 25 bost ber bi, 125 bost ber hiru eta 32 biber bost, bale? Beti hoberena da hasiera batean deskonposatzea zenbakiak, bale?
Orduan, hau sartuko dugu berrura, orduan, lau, bider iru lehen zen zatiketa, hau da, bi zati bi adibidez, ba, hemen da, kontrakoa, lau, bider iru, amabi, beraz, bi berra amabi barrura, eta bost berriru hau ja dago barruan, arrazori gabe. Bost berbi, bi bider iru sei, beraz, bost ber sei, egongo da barruan, eta bi ber bost, hemen, bale? Orain ja daukagu bi erroketak batera, orduan errotzaileak biderkatu behar ditugu, bi bider iru, sei, Hiru egongo balira, ba, hiruak biderkatu beharko zenituzke errotzaileek, bale? Orduan geratzen zaigu, barrukoa berdina, eta orain bakarrik egin behar duguna da, zeinek dauka gehiago, biber amabi edo biber bost, ba, biber amabi, zenbat gehiago, zazpi gehiago, ba, goian, biber zazpi. Zeinek dauka gehiago, goian edo beian, bostak, ba, beian, bost ber sei, eta goian bost berriro, beraz, sei ditu iru gehiago, ez? Seiken iru gehiago, beraz, bost berriru barruan, Eta bukatzeko esan dugun bezala, hemen berretzaile hau da, hau baino handiagoa, orduan, aterako dugu, zazpi zati sei da bat, eta ondarra da bat, hau da osoan da bat, eta ondarrean da bat, beraz, bi ber bat, oso hori kanpora, eta ondarra berretzaile bezala, bi ber bat hori barruan. Eta beian, hiru da sei baino txikiagoa, barruan utziko dugu, bale? Eta honekin bukatu dugu. Kalkulatu dezakezute bost berriru zen den, 125, arazori gabe, eta hor geratzen da asuntoa. Bale? Bueno, hemen daukazute beste adibide bat, nola sartzen da bat zatiru hau? Pues hiru hau jungo litzateke zatitzen dagoenez bera. Bat berretzailean bider bi errotzailea, bider bi hori barruan. Beian, bale? Biber bat da bat, zeinek dauka hiru gehiago, bekoak bat gehiago. Eta azkenean, bi bider bi lau errotzailean, bale? Konturatu hemen dagoela bi, eta hemen bi ere bai, bale? Bueno, ba hori, eta bukatzeko, ba, beti, esan dugun bezala, Pausa hori jarretu dira erroketen eraiketetan. Alde batetik, zenbakiak biderkagaietan deskonposatu. Bai? Alba da, simplifikatu, hemen deskonposatu ditugu, zenbaki hauek adibidez, gero deskonposatu, simplifikatu, zatikia baldin bada, bai? Errokizunean daudenak, eta gero, beti bezala, atera behar dira errotik, gauzak, beti hirugarren pausoa atera errotik, eraiketak egin aldirenak, eta bukatzeko beti simplifikatu alba da erroketa bat, bai, adibidez hemen 27, bederatzi hiru sei, ba, hiruz zatitu daiteke, bai, hauek dira baliokideak, ez, 27 zati hiru da bederatzi, bederatzi zati hiru da hiru, hiru zati hiru bat, eta 6 zati hiru bi, bale, baliokidea dira. Eta bukatzeko barruko zenbakiak biderkatu, errokizuneko barruko zenbakiak biderkatu, bale? Bueno, ba, hau da, errotzaile desberdineko erroketen arteko eragiketak egin ahal izateko prozesua.